hori da, orduan benetan. Eta gero beste gauza bat, aipatzen denean datozen migrante horiek eta noski pertsona bezala onartu behar ditugula eta ez baztertu, eta badakigu zagertatzen nahi den, baina inork ez da aipatzen muina. Arazoa onartu behar ditugula eta lagundu eta bai, baino, zergatik datoz ona? Zergatik ez dugu kritikatzen mundu hau eta gizarte hau behartzen dituena bere herriak utzi, bere familia, bere kulturak eta ona etortzen? Eski hori ez dugu aipatzen, da, bai, onartu, bai, noski baietz, eta ez egiten duguna, baina eski ez da esaldi bat ere ez dut entzun hortaz, dokumental guztian, inork ez du aipatu. Zergatik etorria bai, bakizu ze sufrimiento duten, ona etortzen, ze gizarte da hau, ona behartzen dituna etortzen hola datozen bezala. Ez da, borka behartuta daude, bizirauteko. Bi gauza horiek, bota ditut, bat, hori bota du faltan. Eta besterik, ez oso ondo, oso aberatza, oso, gustatu zait, danetik gentzuten da, eta oso ondo. Zorionak. Eskerrik asko. Begira, egia da, neukala elkarrizketa saio, ikusi duzun bezala, motxe egiten zitzaidan, baina aldi berean ere luze, eta egin dizaken 14 serie, lasai, ordubete eta pikokuak, eta guzti orduan eretzako informazio pila bat zegoen, baina eske aldi berean alegia ez dago jasota. Horregatik niretzako ere baita, bai izan da lan bat frogan jarri nauenan ere, eta gutxienez geldituko dela nolabait transkribatuta irudietan, eta pertsona horien eritzia, eta baita ere urteekin gehiago nabarituko da, baliogarria izango delako gero, bai ikasleentzako, bai ikertzaileentzako, bai beste dokumentazio guneetarako eta guzti. Eta egia da, pandemian zegoelako lortu ditudan irudiak ere elkarrizketekin lotuta, nik ere eskertu behar dut, adibidez Anazadi Zientzia Elkartea, Xenpelar Dokumentazio Zentrua, baita ere Emagin, dago prentsakoak ere, baina karo, momentu horietan ez da orain bezala eskuragarri ditugula hori osatzeko egin dugun lanketa, oso ondila izan da. Eta zuke eman dituzun 2 puntu horiekin, printzipioz izan da ikerketaren ariak, ez? Orain dauzkagu herrialden artean dagoen gatazka guzti horiek jendearen joan etorri hori dauka, eta azkenean regulatu beharko litzateke bizitza duin bat izateko guztiok eta bizikidetzan esaten den bezala, eta hori oraindik konpondu gabe dagola, eta horregatik ez, hainbeste mendeetan gertatutako kolonialismoaren ondorio bat, eta gaur egun ez dakigula nola hori estrategikoki o logistikoki o kojunturalki o azpigiturekin hori moldatzen. Eta bestaldetik hizkuntzarena, noski, 2 hizkuntza ofiziala ditugu, baina azken finean geografikoki daukagu zientzia empirikoa oso aztertuta, berezko jatorriz euskaldunak nungoa garen. Iparraldeko zatia 15. mende arte badakigu Po arte eta beste leku batzutar arte zela, eta berdin beste erkidegoekin eta Nafarroarekin, hainbeste gertakizun historiko izan ditugu tartian, eta lanerako tresna funtsesko bat da. Eta eskubide hori izan beharko luke diskriminazioari gabe. Eta horregatik lan handia dago horretan, eta nik uste hane ere lan egiten dula gainea gai hauetan, guretzako erronka oso handia dela gizarteratzerakoan, baita ere administrazioak eta bilatu behar dute aportazio positibo gehiago guztion onurarako, eta baita ere nolabait beste estrategia batzuk landu beharko genituzke, goxatzeko, eta baita ere nik bai esango nuke ez dela berdina iparraldeko egoera Nafarrokoa eta erkidegokoa, zoritxarrez, baina zorionez egin daitekela gauza asko eta guztion ardura dela. Baita ere gauza bat etorri zaitola dokumentala ikustean, badakit ez dela konparagarria, orduan hartu zazu mesedez beti ere kakotxartean eta beti ere pixkat muinera joan nahi dudalako aipatzen dudan adibide bata edo gauza bata. Baina ona etortzen diren etorkinek arazoa dituzte ez dutelako paperarik, ez da? Euskaldunok ez dugu paperarik euskaldun bezala.
gu baldin bagoaz munduan, eta hemen ere zu baldin bagoaz norabait, eta ez baldin bagozu espainola zarela frogatzen, zara inon bertzuzu esan edut. Importantea da, nik uste dut hori badakitezela momentu honetan paregarria, zen gu behintzat hori dugulako, behintzat ongi bizi gara, alegia, baina ez euskaldun bezala. Eta gogoan ekartzaut ere bai hor, bukaeran, bitxia dare bai, ze denok, keinua egiten diogunean etorkizunari, denok aipatzen dugu Euskal Herria, edo gehienek, ezta? Euskal Herria, Euskara, Hegoaldea, Iparraldea, bueno, esan edut hor badago bulkada bat, noski herri hau biziri dago, eta horregatik ez, badugu esperantza hori. Baina momentu batean, Nafar Konsillariak, ezagit, Elizalde ez da, Isabel Elizalde hori da, berak esaten du, ez, Mati Iturraldek, ezagit, bueno, esaten du giza eskubideen karta, ez da? Matik esaten du giza eskubideen aldeko... Bueno, ezagit, askotan, aztu egiten zaigu, ze giza eskubideentan lehena, eta gainerakoen baldintza, eta hori ez dut nik esaten, hori onuk esaten du, kartan agertzen da, autodeterminazio eskubidea da, hain zuzen horregatik, beti emateizkizulako eskubideak nazio batek. Nazio zapaldu batean, ez duzu bezerrez. Berriro diot ez da gauza bat opinablea, lehena da, ez? Orduan egia da, pixka bat ematen duela oso, lotxa gorritzeko moduko komentarioa da esatea gu garela etorkina bezala, ze ez da kasua, esedez, hartu kontestu batean, baina esan dut, uste dut hori nabarmena da nola utzi dugun alde batera, ez? Eta feminismoak nola jakin duen egokitzen, da, saldu nahi izan digut, ez, emakumea liberatua dago, baina feminismoak jakin du ez dela egia, bai? Eta era berean, eta maila berean, nola orain zapalkuntzak eskutatu egiten dira, ez dira horrena nabarmenak, eskolan dagoen zapalkuntza nolabait esan ez da ikusten, Franco garaian ikusten zen eskola zapaltzaia zela, nolabait ez, moduetan eta bla, orain egia da asko aldatu dela, baina gauza batzuk ez dira aldatu, baina kamuflatzen dira, ez? Bizi gara pixka bat kamuflajearen garaian, dena da libre, dena da goai, baina gero ez da egia. Eta orduan, gure menderakuntzaren kasuan gertatu daia demokrazian bizi garela, eta hortan hori sinetxe egin dugu, bitxia da, feminismoak ez du sinetxi gainditua dagoenik, feminismoaren borroka, baina era berean, herri honek sinetxi du ja ez dagoela zergatik borrokatu, ez baldin badagoen, noba euskararen aber elkar bizitzen aldiren bi hizkuntzak, ez, inozoki. Inon, ez da hori gertatzen, nik ez dut ezagutzen estatu bat elebiduna. Nik usten dut aberasgarria dela, begiratzen baduzu munduko mapa, bi hizkuntza liberia hitz egiten duten guneak oso gutxi dira. Eta hori da, gizarte baten etorkizuna neurri batean, baina bitarte batean, esan edo, adibidez Euskal Herrin gertatzea, Belgikan ere gertatzen da antzera. Baina beste herrialde askotan bakarrik ezagutzen dugu hizkuntz zapaltzailea. Jutezea Sudamerikako edozein herrialdeta eta badakigu han beste azpi hizkuntz pila bat daudela, eta han ere baita egiten ari dira, desagertzen ari dira. Orduan, guk hain daukagu aukera handi bat, erronka handi bat 2022 sartuta, eta Nazio Batuak eta Europar Komunitateak hizkuntz gutxituen eskubideen dekalogoa dauka eta legea. Baina hori Europar Komunitatean izanik guk tokian, gure testuinguruan ere, eskubide amatik esatezun bezala, betetzen dugu, ez da, nazio giza eskubideen dekalogori. Orduan, nik usten dute auspo handia emango geniokela, guztion artean maitasun horrekin eta sinesgarritasun horrekin gure egunerokoan beste batea bizitzeko aukera daukagula, momentu hon bada, eta bakoitzaren dagoen lekuan lanean, eragile bezala edo langile bezala edo elkarte bezala eta auzo bezala eta herri bezala, nik usten dut badagola ahalegin bat pasadugun egoera zail osasuntsu hau dela eta berriro berpizteko gure artean batasun hori eta errespetua, ez da, azken finean hizkuntzak egiteko eskubide hori eta bermatzia, eta guztion onerako izango da, bai adin guztietarako, kolore guztietarako eta hizkuntzak ezagutzea ere aberasgarria da kulturalki gizarte batentzako. Eta herrialde batek ere baita horri eman beharko lioke, jarri beharko lioke indargune handiagoa bat. Hori usten dut. Venga, beste komentarioren bat. Bueno, ni gustatuko litzaidake aipatzea hor
bideoan, dokumentalean, badirudi eta esaten dute, unibertsitatean ikerketa pilo bat egin direla indarkeria agertzeko, eta bar, ni pixka frustratuta nago, eta jakin nahi nuke, ikerketa guzti horiek nun dauden, eta zergatikan ez diren plazaratzen. Zen, denuntziak, maltratuaren gatik denuntzia jarri ditugun emakumeak, kriston maltratua izan dugu instituzio aldetikan, Eta gure hotxen artean horre egon barko litzateke. Eta ez dago, ez da zergatik. Eta, gertatzen dira gauz asko, plataforma berriak sortzen ari dira ere horren ingurun, eta, ez dakiten entzungo diren egunen batean, baino eskez apaltzen geha emakumen artean ere, Eta, ni honi buruz ez, gustatu zeitor dokumentalean agertzia, eta ni oaindikan nago gurutze gorriaren atzetikan, horren inguruan egin zan ikerketa batengatik, niretzako konsolamendu izugarria izan zela, eta uste dut beste emakumentzako ere, jakitia norbait horren inguruan preokupazio bat zakala eta benetan datuak ateatzen zuna, eta ezin den lokalizatu, lokalizatu nahian nago eta lokalizatuko, baina gelditzen da dena, gordeta, ez dakit, eskutatuta, eta, lan asko egiten ari da, eta lan hori oso politia eta interesgarria da. Eta, orain, plazaratu egin dezue eta erakutsi egin dezue, baina ikusten dugu ere zen jende gutxi dagoen hemen. Eta, hoi nahi nun komentatu. Mila esker zure azalpenengatik, begira, egia da, gizarte heteropatriarkal batean barneratuta egonik hainbeste, esan dezakegu mendeetan, eragin asko sortu dira, eta zuk aipatu duzun gaietako bada generoaren barruan aztertu beharrekoa. Eta nik usten dut gainera ez da bakarrikan datu horiek esaten dezun bezala, ez diala plazaratzen, ziurrenik era preventibo batean dago. Esan nahi dut, oraindik ez dago benetazko planifikazio bat Europan ikusi dezakezun bezala, nola kasu honetan pairatzen dutenak honelako jazarpenak, batzutan erasoen barruan esan dezakegu badirela maila oso desberdinetakoak, eta horrek esan nahi duna da ez daudela ez da ere inbertsioak dignifikatzeko eta bilatzeko kudeaketa osasuntsu bat hartatzeko pertsona horiek tratatzeko, ez da ere ikerketa, zuk esan dezun bezala ere ikerketa horietarako ez dago nola baiteko baliabideak, eta gero bapatean datuak oso eskandalagarriak dira. Nire ustez oso astapenetan gaude, sakonago beharko lirateke egitea ikerketa hauek, baina aparte, zuzenean praktikan bai egotea hartatzeko gune gehiago. Gaur egun jabekuntza eskolak daude, emakume etxeak ere, baina ez dira iristen. Daukate, esan dezagun, pixu handia eta ardura handia, eta nik usten dut kasu erdia baino gehiago ere ez daudela esaten duzun bezala jasota, ez da ere tratu hon baten beharko luketen protokoloekin, nola baiteko hartatze medikoekin, psikologikoekin, fisikoekin, beharko lirateken peritajeak, horrek suposatzen duen denbora, inbertsioa, epaiketak eta egotea baino gehiago beharko genukena da gizarte bat dueinagoa. Eta baita ere sensibilizatzeko beste gizarte muta bat, azten dela nola baita etxetikan, haurtzaroan, eta eskoletan ere bai, eta auzoetan ere bai. Orduan gizarte bezala, guztiok bizi nahi badugu
maitasunean, balore horiek benetan balio bat ematea, eta guztiok identifikatzea jazarpen horiek sortzen badira, eta guztiok ere laguntzea pertsona horiei behar dutelako benetazko zaintza. Eta segimentua, ez da bakarrikan idatzita egotea, baizik eta urte askotako zauriak gelditzen dira, ez dianak ikusten, eta horiek lanketa handi bat suposatzen dute, eta horregatik esaten dut, ni nire iritzi pertsonala ematen ari naiz, ez dut egin ikerketari gai honen inguruan, egin dudana da ikusi duzutena azken 40 urte hauetako bai lehenengo, bigarren, hirugarren sektoreko lan merkatuaren inguruan, eta gero konsekuentziak ikusi dituzue, baina aipatu duzun bezala gai horrek merezi du baita ere tratamentu sakonago bat. Bai, zuri. Bueno, ezer gehiago ez baldin badago. Nik ja hemen zaudela, galdetuko nizuke, irakaskuntza momentu honetan gainea dela zure gaia, eta ikusten ari geha ze krispazioari dan sortzen hemen gizarte mailan. Nola, bereizten da desberdintasuna Nafarroa, Erkidegoa eta iparraldeen artean zure ustez? Hezkuntzan. Bueno, Nafarroan eta erkidegokoa ez dut ezagutzen, ezagutzen dut Nafarrokoa eta iparraldekoa. Bueno, hezkuntzak ez dira oso diferenteak, hemen, noski, mendebaldeko gure munduan, esango nuke. Behintzat ezik eta konbentzionala edo indarrean dagoen sistemaren baitan dauden zentroetako, ez? Bakizu zertan ikusi nuen diferentziarik handiena behar bada iparraldean aritu nintzenean, iparraldean ere aritu nintzen bigarren hezkuntza, noin segitzen dut hango fakultatean, baina hango hezkuntza utzia dut bigarren hezkuntza. Baina diferentzia nabarmena, hangoak dauka Frantziaren itxura handiagoa, frantsesten du, baloreak dira frantsesak, dudarik ez dago, baina ez bakarrik balore nolabait esan politikoak edo ideologikoak, baizik eta balore formalak, hau da, umeak bilakatzen dira frantses eta formalistak dira, baituzte, ezagit, andere esaten dizute eta zizutean esaten, zutitzen dira gelara sartzea, baina hori dira frantses kulturaren ezaugarriak, ez da? Eta honek egiten duena da, gehiago, espainol du. Euskaldun du ez hangoak, ez hemengoak gehiegi, ez? Hizkuntzaren aldetik behar da pixka bat, baina ez gaitu euskaldun. Esan dut, diferentzia hondirik ez dut ikusten, alegia, hango nerabeak zorionez nerabeak dira, ez dago diferentziari, naiz eta oso formalistak diren ez daude erabat domestikatuta, hala ematen badu ere ez, hemen askotan ikuste ditugu aur frantsesak plazetan eta ikuste dituzu isilagoak eta egia da, gero nerabeak bulla egite dute berdin, hemengo bezala. Baina gainerakoan ez dut ikusten nola diferentzia hondirik. Noski, eske hurbil dago eta azkenean ezik eta konbentzio, okzidentala da eskaintzen duguna, orduan. Diferentzia gehiago ikuste dut behar bada, eskola libre edo libre deituak diren eskola batzuetako funtzionamenduan, hor diferentzia daude, baina ez diotelako sistema bati erantzun beharrik, eta hori ere ez da idilikoa, eta hor ere baituzte bere gabeziak eta, baina hor beste eredu badago, egia da, ezitzeko eta bizitzeko. Eskerrik asko, ze momentu honetan hemen izateagatik, eta baita ere zuei, hemen etorri zareten guztioi, mila esker, eta, aurrerantzean beste leku batzutara joan beharko dut aurkeztea baita ere dokumentala, eta, beste leku haietan ere, solasaldiak egiten jarraituko dugu, eta jaso gure agurrik beroena, eta baita ere, nire ekipoko beste jende asko ere parte hartu duna, haiei ere eskuminak bialtzen dizkiet hemendikan, eta mila esker etortzeagatik.